Donostiako Iparragirre kalea, marraztutako zetazko paperek instalazio hauskorra duen etxaurrea janzten dute. Paperak estalaren gainean daude eta sarreran ere bai. Orduan sartzerakoan mugitzen dira paperak, soinu bat sortzen da, eta interesatzen zait hori. Ikusailaren mugimendua pixka bat harrapatzea edo. Zirriborroak dira, Pilar Soberonen ideiak sortzen diren lekua. Bertan garatu dira Lasarteko artistaren Connections erakusketa osatzen duten obretako batzuk. Interesatzen zait hori papera jartzea hola ur jauzi baten moduan, ezta? Egia esan marrazki horiek eskultura horiek gabe niretzat ez daukate zentzu asko, ezta? Hor bilatzen nuena izan da pixka bat espazioa harrapatzea edo sentitzea edo eskuen bidez. Obra batek beste bati ematen dio oina. Arteko galeria hartu duten argizarizko eskultura txikiak muraletik sortu dira, eta hauek sismografiak sailetik. Beti Edwardsen metodari jarraiki, paperari begiratu gabe marraztutako lanak dira. Persekzioa asko handitzen da, bakarrik begiratzen duzulako modeloa esan dezakegu. Konstientea edo anulatzen duzu erabat. Ez duzu usten ikustea eta marrazkia begiratzen duzunean aktibatzen da pixka bat niretzat zensorea. Diziplina arteko sortzaile den modura kupula itxurako instalazioa sortu du eta bertan erabilitako magnolia loreosto sikatuak argazki ere bilakatu ditu gipuzkoarrak. Niri interesatzen zaidana da azken finean komunikazioa, ezta? Eta berdin zait momentu batean argazkia erabiltzen badut edo eskultura bat edo marrazki bat edo beti nire lanak oso aldakorrak dira. Orduan gaur modu honetan dira, bihar berriz gauza bera egin dezaket eta agian beste modu batera ikusi, ezta? Arteko galeriaren bestaldean, Alemaniako Evelyn Hellesmithek du obra erakusgai. Una exposición Ihesaldiari, inmigrazioari, leku psikiko edo fisiko batetik irtetzeari eskaini diot mostra. tanto psíquico como físico. Afrikako inmigrazioa ihesaldiaren eredu hartuta landutako eskulturak daude ikusgai Fragmentos de tierra y mar adentron. Bi arraun mota dituzte barkuek. Bat betea da, aurrera egiteko ura alderatu dezakeena. Eta bestea, zuloduna, urak zeharkatzen duena eta ez atzera ez aurrera gelditzen dena. Jaiozaren lekuaren arabera edo egokitu zaizun giza mailaren arabera duzun aukerez mintzatzen dira. Edonork ekin nahi dion bizitza hobe batera bidaia, Evelyn Hellesmithek orain eskuartean duen proiektuan dago islatuta. Mibirak deitu ditut, pertsona batek eduki ditzakeen bi bizitza islatzen dituztelako. Bat oso garbia, gardena izan daiteke. Eta bestea berriz, nahasia, iluna, ez erargi ikusi ezin dena. Pertsonaia horiek jartzeko beharra dut. Niretzat eta ikuslearentzat errazagoa baita horrela obran sartzea. Pertsonaiak zuzeu eta bestea direlako. Bide luzea du aurretik gizakiak. Alemaniako eskultorearen unibertsoan, marra bidez trazatutako mundua pertsonak baino askoz ere handiagoa da. Hala ikusten dut mundua.
Unibertsoari begiratzen badiozu, ez duzu horrela ikusten? Agian, nik aurkezten dudan baino muturreragokoa da. Otsailaren 5 bitartean partekatzen dute Donostiako Arteko Galeria, Evelyn Hellesmithek eta Pilar Soberonek. You're going to rise up singing.